Maitagarriak egunero jarraitzen zuen galdera bera egiten. Zer nahi duzu? Eta beti erantzun bera izaten zuen. Une batean, Maitagarriak sinetsi zuen ezbaik. Azkenean, eskatuko ziola desioren bat. Lehergailuek estanda egiten zuten bere inguruan eta esker eskuin tiroak eta tanketxarrak agertzean pentsatu zuen egoerak okerrenera joko zuela ezbairentzat. Baina Maitagarria laguntzera agertu zitzaionean ez zuen zalantzarik izan. Hau dezio dut gehien, zu bihar berriro etortzea gauza bera galdetxera. Ez bai, txiripar libratu zen bala batetik. Justu, saiestu zuen babestuta zegoen hormaren kontra jo zuenean. Hain ikaratuta egon zen, ezen lanez aldatzea erabaki baitzuen, irrikatzen baitzegoen ordurako. Etxeratu zuen konboian soldatu bat ezagutu zuen. Eskuineko sorbaldan zairitua zegoen. Besoa zapiz lotuta eta beso eskuarrean zuen jatea galarazten ziona. Sukarra ere bazeukan eta ia beti erdi lo egon ohi zen. Sudur luzekoa zen, hile kizkurra, esku eta oin handikoa.